badugu zertaz hitz egin Goya sariek ekarri gutenaren inguruan, izan ere badakizue, besteak beste, Telmo Irureta izan da saridun bat, aktore berri onenaren saria jaso baitu hain zuzen ere, eta berak esandakoak ika-mika sortu du. ¡Telmo Irureta! Y gracias también a David, que es mi personaje, porque es un guiño al derecho a la sexualidad de las personas con discapacidad. Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Brindemos hoy por un cine más inclusivo y con cuerpos de todo tipo. Anuntzioa castingakoa, aizian bila neska gazte bat eta mutil gaun palizadun mutil bat. Da orduan, nire jende ezaguna hori ikusita nitaz gogoratu zian, da, bihari zioten, Telmo, igual te interesa. Pues claro, da apuntatu nintzen eta gero izan nun bideoiamada bat zuzenariakin eta kastineko neska batekin elkarrizketa moduko bat. Esan zen, arazorik izango zenuke Madridea etortzeko kastina egitea, nik ez jungo naiz, da jo nintzen. Da hori superatu nunean, albeste kastin bat erai jo nintzen, da hori, izan da pixkanaka, azkenean bat personajea nirea izango zela esan ziaten arte, da beste zubidoi bat. Eta zuk uste dezu orain Goya sarien izendapenarekin, ojala ematen badizu, izango zen la leche. Baina horrekin irikiko zaizkitzu edo hortxe irikiko zaizkitzu, nik paso ematen dion nire bururi, ze politak izaten diran korte hauek. Galdetu nion, Telmori, irikiko zaizkitzu, ez zaizkitzu irikiko, esaten diogu erreza, ojala emango balizue ikusgarritasuna akaso gehiago izango da. Ateak irikitzea, bueno, baina behintzat ez iztea. Ja, ez da broma, aktore onenaren sari, aktore berri onenarena. Bai, hori ondo dago. Bai. Oso, eta kristona ardura. Ez da zer da, aktore berri onenarena. Bai, oso guaia izango zan, nik uste, nominatuta egotia ja zure izena aipatzen da, oban ja badakite behintzat existitzen gala. Oan, igual, ja jakin ja, existitzen nahi zela, aukera gehiago dago, bestela baino. Hortxe ez da, berak esandakoak. Esan dugu, Ibai, ika-mikak ikusgarritasuna, ez ikusgarritasuna, berak esan zuen ez da, ze garrantzitsua dan, bota zuen diskurtso hortan, ze garrantzitsua dan ere, bereek ere ez direla ikustezinak ez da, baina bota zituen beste gauza batzuk eta hor sortu da saltsa. Bai, izan ere hor, Twitterren txioren bat edo beste irakurri izan dut. Eztabaida da prostituzioa, edo, behintzat, mai gainean jarri duten gaia prostituzioa da eta justo kritikazi joan hortik, nolabait Telmoren hitzak berreskuratuz eta nola berak esan duen eskubidea dakatela aniztasun funtzionala duten pertsonek hori, foiatzeko edo txortan egiteko edo dena delakoa eta justuki kritikan aipatzen zuten eskubidea baina justuki pelikulan bere laguna den neska hortaz aprobetxatu egiten dela nolabait, eta hori badala prostituzioa edo behintzat bortxaketa kontzeptua ere txioietan aipatzen zuten. Nik ez dakit justuki Telmo dan honen erantzule edo jarri beharko genuken fokoa Telmoren hitz horietan. Ulertzen dut fokoa edo behintzat gaiak hartzen duen dimentsioa, ze bada nahiko gai konplexua, prostituzioaren gaia. Bueno, biak, esan batetik prostituzioa eta bestetik aniztasun funtzionala duten pertsonen sexualitatea. Prostituzioarekin, ez dakit erori behar gehan, hain diskurtso simplifikatzeietan edo batzutan inkluso demagoak, ez? Oso konplexua da gaia eta justuki aurreko azaroan Tolosan udaleko berdintasun saietik antolatuta Amelia Tiganus eta Aurora Iturriozek parte hartu zuten solasaldi batean, bata da abolizionista eta bestea da nolabait sexu langileen lana edo lan baldintza horien duinduaren edo duintzaren aldekoa, ez?
Orduan, hortxe dago gaia eta beharrezkoa dira holako espazioak pixkat inguruan gehiago hitz egiteko, gehiago sakontzeko. Argi dago prostituzioaren dimentsio horretan guztian badagoela nolabaiteko esplotazio bat emakumeena. Da, patriarkatuaren genero botere harremanen horren ondorioz eratorritako lana, historian zehar egon dana. Baina, hor ere, sexu langileen egoerako oso anitzak dira. Ezin dugu nolabait totalizatu edo esan emakume guztiak edo sexu langilea dien guztiak esplotazio saren menpe daudenik. Badaude emakume batzuk ere aukeratzen dutela lanbide gisa, badaude beste batzuk esplotazio sareetan ez daudenak, baina nolabait erabaki behar dutenak prostituitzea, behaien egoera ekonomikoagatik. Honekin esan nahi dut behar degula irakurketa sakonago bat eta batez ere egiturazkoa, ez? Eta, justu Telmoren kasua ez da, ze gainera bere desira ez da heterosexuala. Eta honek ere beste galdera bat jartzen digu mahai gainean dela, prostituzioa hitz egiten dugunean eta hitz egiten dugunean emakumeen egoeraz, prostituzioa ere oso anitza da, kontsumitzaileen artean emakumeak eta gizona daude eta sexu langileen artean ere emakumeak eta gizonak. Orduan, nik uste dut erronketako bat momentuz, ze utopia da, eta helmuga litzateke ez. Hortzimugan egon daitekeela nolabait prostituzioaren abolizioa, baina bitartean sexu langileak diren horien lan baldintzak eta egoera prekario horiek nolabait duintzeko neurriak beharrezkoa ditugula eta gero-gerokoak ez. Nik uste hor dagoela erronka. Eta horrekoan, pixkat nahiko nuke ere bai ekarri kamikazea katalean June Fernandezek aipatu zuena. Sexu lana edo prostituzioa abolitu bai, baina esplotazioaren logikapean dauden beste hainbat lan horiek ere debekatu beharko genituzke, akaso bai, ez dakit, hori ere interesgarria da, ze justuki prostituzioan emakume horiek dirua lortzen dute edo lan ordaindu bada, baina badaude beste hainbat lan asko justuki ordainduak ez direnak eta emakume asko esplotatua daudena, ez? Orduan, honek behar du bere denbora. Alegia, meloia irikitzen hasten bagera, meloi handia dagoela horratzean eta ez dela orain agian Telmoren hitzen ondotikan atera den brisnatxo hori, ez da? Baizik eta ondorio luzeak izan behar dituen gaia. Esan duzu gainera, Telmoren kasuan, ona etorri zanean elkarrizketa egitera, ez da? Gero, batzutan esaten dira, oso gauza guk askotan esate du, kamera jarri beharko genuke, ez da? Ja ez gaudenean grabatzen. Eta zenbat gauza esaten diran, eta berak esatezun zenbat aldiz, ez da? Gai hori, ez da? Bere kasuan, ez da? Baina zuek badukazue sexu harremanik, baina badukazue, eta nik uste torti zijoala pixka bat berak esaten zuena, ez da? Ez prostituzioaren alde kontra edo apologia egitearen alde. Baizik eta esatea, guk ere badugu aukera, guk badugu desioa. Eta bizirik daudela, ezta? Eta bizirik daudela. Bestela ematen du objektu batzuk direla eta, zaindu egin behar dira, arreta bat eskaini, zerbitzu bat eman, baina egon hor, ezta? Eta batez ere, sexualitateaz gozatzeko eskubidea badute, zeinek asetuko du behar hori, ez? Osakidetzak, bestelako instituzioek, zeinek. Ni alare igerilekura jaurtiko naiz, gaizki esan da. Nik horreipatuko nukena, interesgarri dituzet Goia sarien buelta honetan, zer nolako testu inguru, sozial, politikoan etorri diren sari emate hauek, hainbeste estreinu, zenbat euskaldun, eta euskaldun gehiago, eta bazean nolako kontentzio moduko bat, desorekarik egonetzedin, eta alako, aktore berri bati, alako laudorio sorta, etorri bartzuen, ez? Ez dakit kritika, edo, baten batek batez egitea. Horraino, ulergarriara izan daiteke, baina ez daukazue nibintzat sensazioa. Eztabaida hauek berriak dira. Akaso, Espainiar estatuan bai, oraindik ere, gerra ostean bizi garelako, ezta? Esan nahi dut, ze ziur naiz, joan den mendeko 30. hamarkadan alako eztabaidak pil-pilan zeudela, baina hamarkada luzez, desagertuta izan dira estatu batuetan bai, beste toki batzutan akaso ere bai,
Eta horren batean lehertzen ari zaizkigu, ez, nolabait berriz ere, eta bueno, prostituziaren auzia, esplotatutako lan guztiak abolitu, ez, zeintzuk diren baldintza duinak, nun dauden maharra gorriak, bueno, garbi dagoena da, katolikoa, apostolikoak izaten segitzen dugula. Eta orduan badagoela beti baten bat seinalatzen ibiltzen dena, hau ondo dago, hau ez dago ondo, ni ongia naiz eta zu gaizkia, ez? Orduan, pixka bat eztabaida moral hortatik pixka bat ihes egiten ere eta zinemak hori ekartzen digu. Bueno, tira, izue, akaso aipatu izan dira, zinemagile ezagunak urtetan gora aipatuak izan direnak eta gero, bueno, bestelako zerbait utzi dutenak. Baina, bere ekarpenare egingo zuen polemikarako izan bada ere, orduan beraz, zinemak zorionez, oraindik ere, askatasun leiho batzuk eskaintzen dizkigu bere argilun guztiekin, baina hortxe. Azpimarratzekoa izan zen ere, atentzioa deitu zidan txio batek Twitterren asko izan ziren diskursoan botazutenak osasun publikoaren alde, besteak beste Saura oraintxe hilberri den alargunaren diskursoa, ez da, esan ez osasun publikoa behar dugula, dagokionari, bakoitzak ulertzezan nahizu moduan, eta atzo, kasualidadez, Goiako kontu ofizialak jarri zuen eskerrik asko, enpresa pribatu baten izena eskerrik asko, ez dakize salud, babesa emateatikan sarien gala guztian eta gurekin lagun izateatik, eta jende hasi zen. Broma da, ez da, fake kontu bada, jajaja, ze hona sartu diazu, egia zen. Esan nahi dut, orduan hor dagoen moral doblea, ez da, Jeni? Etengabe. Dagoen Hori galdera trampa da, Bai, ikusi dut, Jeni, galdera trampa. Nik hori ez dut jakin, ez dut, egiz esan Goiak bai egon nintzela ikusten eta de hecho, telmok irabazi bani hemen mezu bat bialdu notzon soriontzen. Eta, baina nik hori ez dut ikusi, baina bada, purtzu ez dakit. Baina hori Shakirarekin eta pasa da, erlojuak, automarka, esan nahi dut, gaur egun markak zai daude eta sare sozialak ere hori dira, ezta? Marketingaren azken oihua zein da, hildako bat, zakit omentzeko hitz batzuk eta esan, bai, gure aipamena zen hori. Eski ja dena garritzen da marketing hemen. Dena. Hasi marketinga pentsatzen honeako. Bai, bueno, a ber, pentsata da ja bada hau. Bai, egiten du. Hombre, ez egiten du kristona. Sozialetako arduraduna Jeni da, beraz, ez pentsa. Horretan buru belarri aritzen da, alden einean. #Jeni. Azken gauzatxo bat, pizkat gaiarekin bukatzeko, hor, importantea da jakitea, prostitutak antolatuak daudela, kolektibo badala, ikuspegi feministatik ere irakurketak egiteko kapazak direla eta kapazak aipatzen dut justuki askotan diskurtso hauek ere badirelako oso paternalistak eta agentzia daukaten prostituta horiek infantilizatu egiten dituztelako. Orduan, goazen entzutera prostituten ahotsa eta hori aintzat hartzea bintzat. Goazen entzutera. Hasi, deklaro.